Gipuzkoako diputatu nagusia Markel Olano Aizarnazabalen egonda. Zure herrian deitutako proiektuaren barne egiten den bisita da hau, Aldundiak egiten ari den kudeaketa azaltzeko. Gipuzkoako 98 herritara joaten gara helburu berdinarekin, ez? Nik espero dut legealdi honetan guztietara joatea, eta gure helburu nagusia da alde batetik ezagutzea bertan dauden erronkak eta proiektuak herri bakoitzarenak, eta gero baita ere udaletxeko arduradunekin, kasu honetan alkatearekin berarekin eta bere taldearekin egotea, ezagutzea elkar, eta hortik aurrera elkarlan bat gauzatzea. Orain arte geneukan tendentzie zen diputazioan jendea eta alkateak eta arduradunak jasotzea, eta nik uste dut horrek jarraitu beharko duela, baina importante dela baita ere guk, nik diputatu nagusi bezala, urrats hori egitea eta gerturatzea baita ere herri guztietara. Olanok eta herri alkatesa Aizpea Manterola tokian tokiko proiektuak ikusi dituzte eta ikastola, frontoia eta osasun zentroan bisita sakonago bat egin dute. Urola kostako eskualdean kokatzen den, 700 biztanle inguru dituen herri honek, erronka batzuk ditu batez ere, mugikortasun eta komunikazio azpiegituren aldetik. Herria pixka gatu zaigula garraio publiko aletikan neko babes gutxekin. Ez dakagu garraio publiko kombinazio handirikan eta gainetikan autobusa hartzeko, garraio publiko zerbitzua ere edukitzeko, joan berrezaten dugu behan dauzkagun bi auzoetara. Orduan horrek hartzaitun arazoakin ezin du batek ezin du bera joan, autobus hartu, eta arazo hori nahiko geinuke konpondu gehatzegun urte bete basetxo hontan.